San Miguel Liga, denok egiten dugu arra. Parte hartu eta eskuratu VIP sarrerak. San Miguel Liga, denok egiten dugu arra. Parte hartu eta eskuratu VIP sarrerak. Egunon Euskal Telebistaren ikusentzure zareten guztioi. Hondarribin gara gaurko honetan lideraren etxean eta estropada benetan garrantzitsua jokatuko da gaurko honetan hemen. Badakizu 3 puntuko errenta duela orain zelkapen nagusian etxeko traineruak ama Guadalupekoak Orioren aurretik atzo Nojan garaipena lortu zuten, Morales gainezka gaurko honetan Hondarribiarrak etxean Orbañanosek prestatutako gizonak. Eguraldi zoragarria dugu eta baldintza honak hemen lanerako, baina estropada eremu honek baditu bai kontu berezi asko, korrontea dela alde batetik, haizearen eragina bestetik, eta hemen gainera Bidasoa ibaiaren amaiera ere bai, eta alde hortatik jakina izango da buruhauste pixka bat prestatzaileentzat. Hondarribiko irudiak, beti bezain ederra, Hondarribiko herria. Ibon Gaztañazpi, egunon? Baita zurire, Mikel. Zer diozu ba? Bueno, egualdi paregabia, Hondarribiko 27. bandera, okerrezpanao, pixkanaka gure, plaza garrantzitsua, San Miguel Liga indarra hartzearekin batera, eta, estropada eremu berezien ez dakit, baina oso berezia bai, batez ere, zuk azkenengo aipatu duzun, eragile horrengatik, ez da, Bidasoa ibaia, hemen itxasoratzen da, estropada eremuaren ondoan, eta horrek, erabat baldintzatzen du, gaur gainera marea biziak dira, bi harrilargi aldaketa izango dugu, 11 gutxitan izan da, itxasbera ura gora dator, eta hau gutxi balditz, ondoko itxasorik ez, eta zein agertuko iparrekialdeko gure laguna. Pixkat tanan arrazten duna, eta nik horrela, enuke gaur entrenatzaile izan, misterioz betetako, gaur alako baldintzekin misterioz betetako estropada baten aurrean gaude. Hondarribiko irudiak, Bidasoa aldekoak ere bai, eta horre ontziolatxoa, egia zen egun aproposa dugu, arraunerako mamitsua, buruhauste batzuk, Ibonek esan bezala prestatzaileentzat. Ea zer dien Sara Gandarak, Sara, egunon, nola ditugu gauzak hor klubetako ordezkarien armailan, gainera gaur goiza, arraunketari dagokionez, bete-betea dugu, beste lehiaketetan ere Ligan, Galizian gaur asko dago jokoan, aurrera Sara. Egunon Mikel eta Ibon eta baita zeuei ere ikusentzuleak gaur, bai, hemen dago San Miguel Ligako 15. proba puntuagarria jokoa, baina esan bezala arraunketari dagokionez behintzat, ez da izango gaurko hitzordu bakarra. KAE bat, KAE bi eta Gipuzkoako emakumezkoen ligari bukaera emango zaiek gaur, trintxerpen KAE bat ligako azken jardunaldia jokatuko da orain minutu gutxian 12etan, eta neskena ere jokatu da 11:30etan, geroxeago saiatuko gara horren berri ematen, arratsaldean Kolindresen KAE bi ligari dagokion azken jardunaldia jokatuko da 4:30etan, eta Galizian ere orain eguerdian hasita Areseko bandera izango dugu jokoan. Esan bezala, gailu teknologikoak kale egiten ez badigute, horien berri emango dizuegu. Hementxe ordezkarien armaia honetan dena dago prest, ordezkariak euren tokietan dira jada, pantailei eta begiratzen, baldintza zein hobeak zuk aipatu bezala Mikel hemen, Onjarbin, izan ere eguzkiak gogor jotzen du, 25 gradu inguruan ibiliko da giroaren temperatura eta itsasoa bare-bare. Halaxe da, metro erdiko olatutxoa iragarrita badago, baina hemen bat-bat irtera eta helmuga Hondartza parean oso babestuak dira. Kanpo kaldean ordea, Ibon, hor izango da, beti bezala saltza pixka bat. Gora bera, hemen berez Iger Lurmuturrak ondoko itxaso hori babesa ematen dio laugarren zera horri, ezta? Laugarren kaleari, hirugarrengoari, hor Arrantza portua ere horixe dago, eta alde hortatik, laugarren, hirugarren kaleak, Jaizkibilaldekoak, babesa gehiago da dukate, baina gaur, ondoko itxaso gehiegirik ez daukatu, metro terdia ipatu duzu, Mikel, haizea beste aldetik... Metro erdi. Hemen, beste eragiletako bat, aipatu ez duguna, hemen badakigu kanpoan eta motorrak eta asko biltzen dira guntzi asko, azkeneko urte hauetan nahiko ondo kontrolatu dute, gobernatu dute, hori ere, nik uste dut, zaindu beharrekoa izango dela. Ikaragarriko
kirol portua dugu hemen, Hondarribin, jende asko eta egia esan alde hortatik, lana, etxeko arraun elkarteko ordezkari guztientzat, eta atzo ere izan zuten, estropada, Ligako estropada, eta hemen txegara lanerako pronto, begira, haizeak momentu hontan iparreki aldetik 6 kilometro, geixiago iragarrita badago, 8-10 bueltan, baina etorriko da, igoko da, normalean bintzat igon. Hori da, hori zaindu beharrekoa, badakigu, urak buelta itxas bera 11 gutxian izango da, urak buelta ematearekin batera korronteak indarra hartzen du, eta haizeak ere bai. Normalena, haize honek, ipar frantzesa deitzen diogun hau, iparreki aldekoak, gora egitea izango da, ea hori banderako lehia horretan, horri iruditan ikusten dugun Urdaibai honekin da, horrek izan dezake eragina. Bueno, zelkapena errepasatu behar dugu, Hondarribiak 150 puntu, hori jok 157 14 jardunaldi jokatu dira, Jaun Andreok abuztu amaitzeko 3, gero Donostiako banderarentzat 2 asteburu, eta ligaren amaiera Portugaleten izango da, Erne, hor El Corte Inglés banderarekin aurrez Bermeon. Eta ikusi zelkapena, 5 bandera ditu etxeko arraun elkarteak Hondarribiak, hori jok 3 eta 3 puntu gutxiago, Kaikuk 2, 125 puntu Kaikuk. Cabo da Cruz, Orezko txandan gogoratu, asteburu honetatik aurrera, txandak zelkapen nagusiaren arabera antolatuko direla. Gero, 5. tokian San Juan, atzo lan ona eginda 85ekin, Portuk 83, Tiranek 82 eta Zierbena 77ekin. Eta lehenengo txandan arituko direnak, hemen duzue, Urdaibaiko kuadrilla, elkar animatzen, oiua, konzentrazioa, hortxe da, gure lankidek hartutako irudi interesgarria, eta esaten ari nintzen bezala, bekaldean, Astillerok 55 puntu, San Pedrok bat gutxiago, burruka handia hor, Urdaibek 43, 3 bandera ere bai, Urdaibeirentzat atzoko eguna oso ona izan zen, 2. postua lortu zutelako Nojan, Pedreñak 15, Pedreñak badaki datorren urtean, Ligan arituko dela. Eta hemen ditugu epaileak, dena pronto, 12ak, eta inolako aitzakiarik gabe, estropada eremu ere garbi ikusten dugu, eta badirudi berehala izango ditugula kirolariak lanean. Hemen dituzue, epaileak, haien armailan, eta patroiak ari dira estatxak hartzen, Jimeno ari da orain, han pixka batekin, baina berehala izango da prest, beste 3ak, lehenkaletik Urdaibai, 2. Astillero eta 3. San Pedro, prest, 4. Pedreña ere prest, orantxe denak pronto. Eta lanerako listo, bandera txuriak gora Jaun Andreok, kasoko epailearen esku irtera orain. Bandera gorria, bai! Orantxe Jaun Andreok, hasi da Hondarribiko 27. bandera irabazteko leia. San Miguel Ligaren 15. jardunaldia Jaun Andreok, eta hasiratik GPS-ak hori adierazten digu, Astillero buruan eta beste 3 ontziak segundutxo bateko atzerapenarekin. Irtera balekoa da, eta ikusi. Hemen ditugu denak lanean, gogoratu Astillero ontzi berriarekin dela, San Jose 15. atzo estreinatu zuten Nojan, eta Pedreña da orain, segundutxo bateko atzerapenarekin doana, beste denak parean. Eta hemen dira, lehen kaletik Bermeotarrak, Salsamendi prestatzaile, korrika saioa egiten etorri da, errepidean ikusi dut goizan goiz. Eta atzo esan bezala estropa jokatuta atzo. Hortxe dira, Bermeotarrak, eta esan dezagun 3 aldaketa eta aipagarriena, Iudez eta Zabala, barruan direla berri. Hori da, lesionaturik ondiren 2 mutilak, gaur ontziratzea erabaki du Jonek, Zabala 5. tostan, Iudez 3. eta nik uste dut kuadrilarik titularrenetakoa hause duela. Akaso, Salvador, hor arrobiko mutila, estribor espaldan darama, eta ikusten duguna da, atzo behintzat aurrea lehenago hartu zuela Urdaibaik. Baina zer esartu du. Baina zer bai. Hemen Astillero, Cruzesek prestatutako kuadrilla, Urdaibai eta Astillero buruan, Astillero ongi, hasiera honetan, San Pedro ere bai, segundu batera, Pedreña 3 eta Astillero hori dagokionez aldaketa pare bat ibota. Hori da, Montes eta Jose Angel García atera ditu, eta Carlos Diez babor espaldan, eta Cristian Cortijo
ontziratu, atzo estropa politia egin zuten, zarautzen ez bezala San Pedrori aurre hartu, eta hor borroka jarraitu beharrekoa, bigarren eta hirugarren kaletik doazen bi ontzien artekoa. Orduzue, kronoa goian, 2 minutu lanean hasi direnetik, eta Pedreñak 4 segundu galdu ditu, beste 3 ordea hortxe dira. Lanean gogor, hemen San Pedrorentzat atzoko eguna etzen egokia izan, eta gaur saiatu beharko dira, zarautzen agertutako maila hori berriz ere agertzen. Gauna, emaitzaldetik eta eguna kaskarra izan zen Pasaitarrentzat, eta gaur aldaketa bat egin du, 3. tostan, David Sainz lehorrean utzi, eta Ioritz Etxebarria barruan zartu. Baina ez urdura traineruarena Zarauzkoa mantentzen du egon. Bera kontranketik, Zapirein bostetik eta abar. Oreka, oraindik, Urdaibaikea estropadaren burua hartu du. Hor da Pedreñan 4 aldaketa eta mutil dantza ere bai. Hori da, 4 aldaketa egin ditu Mantilak, hau badakite, horren urtean onariko dirin, da nik uste dut, mutil guztiei estropadak ematen ari dela. Llama jarri duanketik, Saiz, Konde, López Barrura, 4 aldaketa gaur Pedreñan. Eta orain, aipatu nahi nuke Mikel, kanporako behintzat, ura gora dator, beraz, lehenbiziko kale hau, joateko, lehorretik eta printzipioz, herri aldekoek okerragoak dira. Batez ere momentu honetan. Acabar! San Pedro, Astilleroren aurretik une honetan. Eta Iker Zabalarekin estropada aurretik grabatutako elkarrizketatxoa ere eskaini nahi dizuegu. Bera dugu Bermeotarren kapitaina, nolabait esateko, eta baja garrantzitsua izan da. Arrasotxo bat izan eta gero, saietzean eta berak azaldu digu bai. Pronto dela forman dela, hemen txeduzue Iker Zabala. Bueno, ya erdia rekuperatan hau, pesak itzen, hor eukine ban golpe txiki bete saietxien, eta bueno, ya erdi sendatuten hau, eta ya gaur gerrarako prest. Bueno, balantze nahiko ona, ya talde oso ekipo oso pasada trainerotik, eta azkenoko estropadatan nivela oso politxe mondogu, pena atxokue, horre 2 segundogatik ez du bandere basi, eta gaur ja talde nahiko zendu urtengo da uretara, eta nik uste dut gerra moteko prez gauzot gaudela. Aiztea gora Ibon. Hor kanpoan nabarmena. Parra, begira. Eta bizi, putze egite. Eta gure ikurren lehialak nazkatuko ditu, baina haize txarra benetan lanerako. Ematen duena baino txarragoago, eta horrik usten duguna da, Urdaibairi lehenbiziko kale hortatik, hor printzipioz behintzat, joateko txarra da. Korronte gehiago daukalako, eta etortzerakoan aprobetxatu dezake. Gezi horiek ez zeuden ondo, ikusentzule ez nahaztu. Eta Erne Urdaibai maniobra egiten hasi da eta. Ontzi bateko abantailarekin. Abante Baborrak. 4 eta 59. Oso buelta ona. San Pedro 5-3, Astillerok 5-4, handa Pedreña orain 5 eta 10 Pedreñakoen denbora. Eta maniobra ostean Urdaibai jadanik 2 traineru, San Pedro eta Astillerori. 6 segunduren bueltan, Pedreña 11-ara. Ea ba orain. Orain normalena, ea Gorkak eta Saltzamendik Gorkaren berriz erabakitzen duen. Normalena 0 aldera bezala joate izaten da, gaur erabaki oso garrantzitsuak izango dira. Zer erabakitzen duten, ze interpretazio egiten duten estropa eremuarena entrenatzaile eta patroiek. Eta San Pedro Astilleraren aurretik. Segundu bat 2. Eta Zaragandara uste dute Gipuzkoako emakumeen ligari buruz azken orduko albistekin badagoela prest. Bai, gaur ligako azken jardunaldia jokatu da Trintxerpen lehenago esan bezala, Zumaia nagusitu da bertan, Ibaika 2. Izan da, San Juan 3. Baina sailkapen nagusiari begira, San Juanek eraman du Gipuzkoako emakumeen liga 42 punturekin. Hor da beraz datua, eta hemen Urdaibai eta San Pedro ongi, 3 segundura. Gaur San Pedro oraingoz, 3. kaletik, ongi ari da moldatzen, Ibon. Bikain, barrura kategorian dator, atzo ez bezala, begira momentuz. Atzo ere aurretik ibili zen eta gerra izan zuten, eta ez dakipa, hasieran ere iruditu zait,
Urdaibairi freskotasun falta bezala, benetan salidan Urdaibaik hauei aurre esarte ez da normala ditu, eta orain ere, ez dakipa, eta San Pedro erritmo bizian dator, Lau segundu, Urdaibai San Pedroren aurretik, Astillero 6ra, Pedreña jadanik urruti geratu da. Eta ea Bermeotarrez ere egiten duten, gaur haiekin berriketan jardun gara, arraunlari batzukin eta estropada aurretik, eta animaturik, eta gogo handiarekin gaurkoari begira, Ibon. Bai, bakarren batek ere esan dugu, gaur beraien aldea apustu egiteko eguna zela, ea San Pedro bintzat orkainen gainean du. Atzo ez bezala, atzo aukera izan zuten, segituan zabaldu zuten tartea eta gero nolait erlojupekoa egiteko. Bai, ontzi eskaiz bat, Urdaibai eta San Pedro 3, Astillero 7, Pedreña 13. Calisto Presmanes daukat hemen aldamenean, Pedreñako presidentea. Buenos días, Calisto. Hola, buenos días. Bueno, ¿cómo habéis afrontado esta bandera aquí en Hondarribia? Bueno, prácticamente como todas, ¿no? Hemos tenido una semana un poquitín mala porque hemos tenido la plantilla, digamos, con un virus y han estado, pues esta semana han estado un poquitín mal y bueno, por eso están quizás un poquitín más flojos de lo normal, pero bueno, lo afrontamos pues con ganas de seguir compitiendo y de poder estar ahí. ¿Habéis hecho algunos cambios en la trainera para afrontar el día de hoy? No, ya hemos cambiado varias veces de trainera, de medidas y de eso, y bueno, estamos más o menos, yo creo que ahora más o menos andamos bastante bien dentro de nuestras posibilidades y bueno, y a intentar quedar con buenas sensaciones para el año que viene. Mucha suerte para Pedreña. Vale, muchas gracias. 380 metro, orain Bermeotarrek errenta zabaltzen duten. Oraintxe agian momentutxo bat badute, baldintzak aprobetxatzeko. San Pedro 6ra, Astillero 10ra, hori bai garrantzitsua. Bai, Atzeko lehiari begira eta batipat San Pedro tarrentzat. Orain bozo horren zaindu beharrekoa da, ea Urdaibaik. Hemen, oraintxe hartu da, barruko eskolera honen babejean. Orain normalena, tartori zabaltzea izango litzake. Baina hemen olatu euskara izaten da, hemen azpian ondoan ondarra dago eta, bueno, hemen gaurtena gurutzatzen da. Aizea batetik, ondoko itxasua bestetik. Eki aldetik, une honetan, aizea. ¡Los pelos de punta! ¡Los pelos de punta! Orain txari dira. ¡Vámonos! ¡Ay! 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 Orain txari dira bek, barruan. ¡Final! Hortxe daba. Gain gainean dute, baliza. Zazpira igo da Urdaibairen errenta. 7 segundu. ¡Ciérrale bien, Zulaika! Eta hemen nik uste dut Urdaibaik zabal ateratzen bat da, hemen ondo gutxi dago, Itxasberare lentxo izan da. Hortxe da. 9:43 Bermeotarrentzat. San Pedro. Ongi. 9:41 San Pedro. 7 segundu pasatxo. Astillerorentzat 9:47 eta handa orain Pedreña. 10:04 Pedreñako entzat. Eta 8:9 ere une batez igo da. Bermeotarren diferentzia orain 3. luzearen hasieran Ibon. Jauna, pentsa 3 minutuan, 3 segundora joatetik, tartean nabarmen zabaldu du Urdaibaik, eta honek patxara emango die, Horremen, baldintzarekin aritzeko, indarra handia behar da. Badago traineri honetan, ¡Final! Oazen metro batzuk egitera Bou Bizkaia trainerura. ¡Chavales! ¡Chavales! ¡Vale bandera la regata, ¡Hazme caso! ¡En serio! ¡Directo y final! ¡Ahí está! ¡Ay! ¡Ay! ¡Va bien ahí! ¡Ay! Horrankeko aizketan, besteei bukatzeko eskatuz gehiago. Hori da hankekoaren lana, Askotan aurrekoen joera izaten da presakatzea eta hor, hankekoen lana kontrankekoena, bukera hori ondo markatzea da. 8 segundu. Errenta hortxe da orain. Urdaibaik San Pedrori. Astillero 16ra atzean geratu da. Pedreña 24 da. Francisco Javier Garate daukagu hemen, Astilleroko presidentea. Egunon. Hola, buenos días. Bueno, ¿qué me decías? ¿Que lo lleváis peor que ayer? Sí, porque estamos ya a 8 segundos. Creo que San Pedro está haciendo una regata muy buena ahí. Ir a 8 segundos solamente de Urdaibai
estas alturas de regata está muy bien por parte de ellos. Nosotros estamos, yo creo que en la línea de ayer, bueno, a ver si conseguimos acercarnos un poco más a San Pedro. Sabemos que desde el miércoles pasado estáis con la trainera nueva, con la San José 15. Ayer, por ejemplo, ¿qué sensaciones os dejó el bote? Hombre, ayer fueron muy buenas y yo sé que se han hecho cambios y hoy a lo mejor pues ya los cambios no van bien. Así que, pero bueno, eso a lo que nos arriesgamos y tenemos que seguir haciendo pruebas sobre ella a ver si mejoramos lo que ya hicimos ayer. ¿Cómo fue la labor de organización ayer? Bueno, pues salió bien, al final yo creo que todo el mundo ha quedado muy contento y muy satisfecho con cómo ha quedado la regata, así que creo que es una regata que se puede consolidar para la Liga CT y es lo importante. Muchas gracias y suerte para Astillero. Muchas gracias para vosotros. Garate jaunaren hitzak eta Urdaibai 10 segunduko errentaren jabe txanda honetan lehenengo aldiz gaurko honetan. Bai, eta azkeneko minutu terdian, San Pedro hortxe darama, hemen ziagoa eta gero bai, orduan zabaldu du aurretik ere bai, orain gehiago kostatzen bezala, tarte hori zabaltzen. Orain estropada ere mugo nahi duen beste berezitasuna, aldaketa izaten da, hemen babesetik joatetik, hor kanpora irtetzean, hori ere antzematen da, eta egokitzen jakin behar da, baldintza berri horietara. Ea ba, San Pedrok Astillerori ia beste 10 segundu, Joska handia, ontzien artean. Handia, oso garrantzitsua litzateke, San Pedrotarrentzat, gaur, puntua gora bera, bai puntua gatea, eta moralki ere, beste azte erabaki hor bat, behar den bezala, bai, aurre egiteko. Eta tartea handia baldin bada bukaeran, esan nahi dut 15 segunduren bueltan edo, oso litekena da hor tartean beste ontzi bat beste bakarren bat sartzea. Eta berriro buelta ematea. Zailkapen nagusian, Astillerok 55 puntu ditu eta San Pedrok 54. Astillerok badaki ez duela playoffean parte hartu behar. Kantabriar bat behar dela, estatutuek hori diote. Eta horregaitik araudi hori jarraituz, lasai dira, kasu hortan, playoffean, postu bat gutxiago izango litzateke jokoan. Postu bakarra intzutzen, Pedreña galduko du. Hori da. Kanpora bintzat orain, San Pedroia Urdaibairen erritmoan dijoa. Abiaduran. Nik uste dut, eta hemendik lehorretik errepauta, kaleak ere eragina izango duela. Begira horrek ikusten den ur hori, ura irakiten bezala hori izaten da txarra. Lapiko bat dirudi hori. Hori da, ura irakiten, txarra hori. Oso txarra. Asko eragusten du, treneroaren Joana horrek asko eragusten du. Vamos Luis, bueno campeón. ¡Ay! ¡Ay! Urdaibai, 12 segundura San Pedro. Astillero urrutixiago. Hau da ba, momentu garrantzitsua. Bermeotarrentzat. Begira, eta gaur ere Aran Berri, eta beste patroien lanean. Begira, arrauna batera, bestera, hor bada mugimendua bai. Ez alperrik, itxasuan daude. Horrein txeskatu da marrekoa, argi zuleika. Sigue, sigue. Ez zainatxoa ere bai. Zazte. 15-06. Urdaibairen denbora. Ea ba orain norabidea, Mikel? Hori da. Amorratzen dago ikusteko, zer erabaki hartzen duten. Zer erabakitzen Bai, duten. Hemen San Pedro. 15 segundu gehiago. 15 eta 21. Ondo San Pedro, Astillero ondo gobernatu darama. 15 eta 30. 9 segundu bizkorrago, San Pedro, Astillero bai. Eta hortxe, Sebe Ballesteros ontzian, Pedreña 15 eta 42. Eta maniobra ostean, tartea ez da zabaldu, Urdaibaik San Pedrori 15. Ea ba orain. San Pedro tarrentzat albiste ona, Urdaibai, diferentzia pixkanak ateratzen nahi dela. Lehenbizikoan 4 segundo, bigarrengoan 9, 15. Sigue final. Igo dute erritmo San Pedro eusten, Bai. Ondo, antzen bat zituen 15, eta orain ere 15. Astilleroan 24 zen, da orain 26. Eta Mikel, erritmoa igota, abek askarri dute gaur. Dagoeneko 29 palan jarri dira, Urdaibaikoak.
Buena, campeón. Jose Manuel Oiarbide daukagu hemen, San Pedrotarren ordezkaria, batek eskatu dit, esan dit, ia ausartzena zen zuri zorionak zuri kantetan, baina zorionak esatearekin nahiko, zorionak. Eskerrik asko. Gaur ze opari polita litzateke San Pedro ondo bukatzia, ez da? Bai, a ber, oain guazen bezala bukatzen badego, eta tartian, astillero eta tartian beste pare bat irua sartuko litzake. Hoi izango litzake oparerik onena. Bestela, gaur okerrik ezean, San Pedro, bueno, asko dago jokoan liga honetan, hori ere esan behar dugu. Atzo emaitza esan oso nahi izan, gaur gorago. Bai, atzo gaizki bileginan, naharmen ikusi izan, ez da nervioso jarri zian, ozein zian, baina, bueno, gaizki bileginan. Horrek ez da esplikaziorik, da garmitzat beren lan egiten nahi dira, eta oain ikusten den dena, eta 17 segundo astillori bagoa izkiu, eta berola bukatzen dugu. Gaupari ederra egiten dizuten mutilek, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri. Ibon, argitu dira bazalantzak, Estropada eremuaren erdikaldera, etorri da Bo Bizkaia trainerua. Bai, jauna, nonbait Saltzamendik eta Larrañagak, Angele ikusiko zuten, bueno, lehen nabarmena izan da, bigarren luzean ez dira etorri, laugarren kale hortatik begira. Bueno, eta zerra esango du, korronteak berez, 0 kaletik gehiago dute, eta ez baborrera joateko aukera bai, baino erabaki dute iparrekialdeko haizeak eraginak gehiago duela, eta harri heltzea. Diferentzia pixka bat igo dute, segundo pare bat, San Pedro hori. Segundo. Eta San Pedro estropada egiten ari dago. Eta abek, entzutan nago, noiz igo duten, eta hortxe, ia berrogei palak ordai bai, Begira, erlojupeko dirudi. Lau traineruak bigarren kale horretatik. Horrendik, Lareun da 50 metro falta dituzte Ibon. Bai. Eta hemen, orain azkeneko une honetan, sartzen direnean eskolerateko babesean, hor gainera gaur itxasbera da, eta olatua lagun izango dut. Begira. Zer ritmo dakarten. Chavales, minuto y poco. Vamos. Hor dira Bermeotarrak, eta presidente jaunarekin, Aramururekin da, Sara Gandara. Bai, hemen txaldamen daukat, egunon Agustín. Egunon. Bueno, ayer segundo puesto en Noja, hoy parece que marchan muy bien las cosas para Urdaibai, sería un fin de semana redondo, ¿verdad? Pues sí, la verdad es que luego al final es lo que cuenta, ¿no? Porque ayer también hay muchas ilusiones y luego al final pues te quedas con las ganas. Pero bueno, ayer fue un buen resultado, hoy esperemos que también sea. Estamos escuchando a Gorka Aranberri ahí dando órdenes a sus remeros, animando bandera a bandera. 19 y algo, a ver si hacemos. Para conseguir algo, vamos. Bueno, pues vamos a dejarte que veas el final de regatas. Eskerrik asko, Agustín, y suerte para Urdaibai. Hemen da Urdaibai, azken txampan, 16 segundora San Pedro, luze honetan, segundu bakarra, orain hori ere ez, Urdaibaik San Pedro hori. Eta hor da Urdaibai. Urdaibai egurrean dator. Bo Bizkaia azken txampan. Sigue! Bai Urdaibai, 19 eta 51. San Pedro bigarren. Kalea mantenduz, San Pedro. Horta, Mendizabalen agindutara, bai! 20-0 Hogei minutu eta 7 segundu San Pedroren denbora, gehiagoa jakina, gero bideo finixarekin eta hori zehaztuko dute gehiago. Astillero orantxe, minutu erdira, 20 eta 21 Astilleroren denbora, eta Pedreña, laugarren kalea utzi eta hau ere, hirugarren balizara etorrita, hor dira Borja Gomezen mutilak, 20 eta 24 Pedreñaren denbora helmugan, eta hor dira mutilak lehertuta esfortzuaren ostean. Urdaibai 19 eta 51 txanda irabazi bai, baina uste genuen, ni behintzat bai, Ibon, tarte handixiagoa lortuko zuela gaur San Pedroren aurretik. Bai, ikusita ze kuadrilla jarri duen, eta mutilak ere, ze animorekin zuen, estropada aurretik. Bai, baina, hau Hondarribia da, eta nik uste San Pedro ere gainera estropa egin duela, estropa kategorikoa egin du, eta, ara, ea orain jarraitu beharrekoa haizeak eta zer egiten dute. Ederki, 19-50-84 zuzendu dute bideo finixarekin datua, 19-50 eunenekoak momentu zutze ingo ditugu, hori da referentzia bigarren txandakoentzat eta jakina horrezko txandakoentzat. Bigarren txanda lehen kaletik Zierbena, bigarrenetik Portugalete, hirugarrenetik Tirau,
tiran barkatu, laugarrenetik San Juan, orain Merkatal aholku. Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi, Hondarribin gara, begira ze ikuspegi ederra, ze paraje bikaina, 27. bandera jokoan eta Urdaibaik lortu du denborarik onena, lehenengo txandaren 19, 50, 84. Bigarren San Pedro Amaseira, 30 Astillero, 43 Pedreña. Eta ari dira hurbiltzen bigarren txandako ontziak, eta lehen kaletik Zierben arituko da, bigarrenetik Portugalete, hause lasai, inolako presarik gabe, estatxaren bila joateko eta balitzan goki kokatzeko, hirugarrenetik Tiran, eta laugarren kaletik Pasai Donibanekoak San Juango Arroxak. Ea ba, momentuz, haizea, ipar-ekialdetik, lehen bezala, 16-17 kilometro, horixe da orain markatzen duena, eta ikusiko dugu ba. Aldaketari dagoen ala ez, eta patroiek, prestatzaileek, zer erabakitzen duten, batipat horretarako almena dutenean, azken luzean, bestela ez du merezi. Ez, hemen alakorik ez. Normalean haize hau ez da... Dabadi gaztelua hortxe, beste ikuspegi polita, mugaz bestalde. Nioel Miguel, haize mota hau ez dala oso ratxeatu izaten ego haizea eta bezala, pixkanaka egiten du gora eta bera. Hortxe ari dira ba, jadanik Zierbena pronto, bere elastiko txuriarekin Karpintero, patroien zelkapenean, Kaixa Sariari begira, 18 puntu ditu liderra da. Bandera txuria, Erne! Bandera gorria goian, bai! Azira Jaun Andreok, bigarren txanda. Ea ba, atzo Portugalete estropada erdira arte ongi moldatu zen, gero ordea, arazoak, San Juanek egin zuen atzo estropada txukuna. Portugalete lehenbiziko luzea egin zuen, paregabea, lau segundo bigarrenari, gero kosta egin zaion gehiago. Ea gaurkoan, balekoa bintzat, estropa. Horreka ikaragarria, hasiera honetan. San Juan eta Portugalete branka aurretik sartuta, segundutxo bat atzerago, Zierbena eta Tiran, eta goazen aurkezpenekin. Alde batetik Zierbena, eta egin ditu bai, aldaketak zuntzunekin entrenatzaileak. Bai, jauna, lau aldaketa egin ditu, Mikel. Bi estriborrean, Iban Aparizio eta Markel Elortza barrura, aurrekoa ere bai, brankari aldatu du, Larruskain barrura, eta Elaio Sánchez, txirrindulari hoia lehorrean utzita, eta baborrean, Maztostan Álvaro Gallego, ontziratu du. Gaur uste dut, beste egunetan baino, polikiago hobeto atera dela, Zierbena. Tiran momentuz azkena da, baina minutu bat esterik ez lanean. Ikusten da, Tirangoen ontzia urdina, pixka bat atzerasiago dela. Nabarmen. Oraindik leunean dira, pixkanaka, itxasora aterako dira. Hemen itxasorako irtera ez da Donostian da bezala bapateko, pixkanaka joaten da. Portugalete bigarren kaletik, Aizperrok prestatutako kuadrilla, patroilanetan Garma, eta hemen bi aldaketa, baina bat oso aipagarria brankariaren postuan. Bai, jauna, uste dute aurtengo denboraldian lehenbizikoz Urko Redondo lehorrean utzi, eta nor jarriko aurrean, eta Igor Agirre Gomez Korta. Lehen Orioko gareetan eta batez ere hortxe joaten zen, Igor, Agirre Gomez Korta, Santurtzin ere bai, inoiz, San Pedron ere inoiz bai, eta gaur lehenbizikoz, eta gero bestetik, Patiño estriborrean sartu du, eta gaur atxedena, Jurgi 78arentzat. Bi segundutan dira, lau traineruak. Eta... Ea ba, orentxe arrantzaleen kaiaren parean hor dira. Hemen Tiran, Mardo kontraineruan, eta normalean baino aldaketa gutxiago gaurkoan Dani Perez entenatzailea. Bai, eta nik uste dut horrekin lotuta, denboraldik unerik politenetakoa edo, erregularren orentxari dira bizitzen, eta gaur, Jose Manuel Costa sartu du, estriborrean, Reixo do Campo, tostaz mohituta, Aron Sesto lehorrean, eta Babor espalda, Jose Manuel Iglesias barura, eta Jesus Silva lehorrean utzi du. San Juan Portu eta Zierbena eusten ongi,
2 segundutan dira denak. Eta San Juan, gutxitan bezala, 3. minuturako estropada buruan. Eta San Juan darren artean, aldaketa asko gaur, aldaketa gehien egin duena gaur, Joseba Fernandez izan da. Ia beti bezala, ia igandero bezala, Joseba ere, bueno, bere ideiekin jarraitzen du, eta 6 aldaketa egin ditu. 4 estriborrean, Murriondo, Agirretxe, Bilakorta eta Lander del Rio barrura. Estriborranketi jarraitzen du, beste egun batez, Beñat Izagirrek, atzorean zen. Baborrean 2 aldaketa, Eneko Zabala barkatu espaldara, eta Aitor Rugarte, 3. tostara, eta momentuz, estropadaren buruan, San Juan. 70 metro balizaren bila badoaz, poliki, eta Josean Aizperroren hitzak ere ekarriko ditugu, bizkor pantailara Portukoen entrenatzaile eta arraunlaria. Bueno, estropa bai, txukunen genuen, nik uste arraunketa maila polita eman genula, pixkat hori ez, bukaera luz egin zaigu. Bueno, gaur motibatuta bat ozti, nik uste atzoko bidiei segi behit joula, eta pixkat gertu atzeko eraite den. Nik uste atzo estropa honen genula. Azkenengo luzea, agian asko sufritu genuen, bueltako luzetan bigarrengon kontuatu ginen asko jogor esan du genula, eta hori akusatu genuen, ez? Nik uste gaur hori garbi dakau, segertatu zitzaigun, da gaur mejoratze duen buelta hori, ez? Erne ikusentzuleok, maniobra egitera doaz, zain geunden, baina datu garrantzitsu bat badugu zuei esateko. Txandako nagusia San Juan, Urdaibai baino 8 segundu motelago lehen luze honetan. Haizea ematen du, eta behar bada hor kanpokaldeko korronteak eta momentuz txanda honen kalterako dituguna. San Pedro eta Astillero bera ere San Juan baino azkarrago. Lehen luzean behintzat. Lehen ere nik uste dut, bigarren estropa erdian izan dutela, lehenbiziko txandakoek. Lehenbiziko luzean gutxiago. San Juan aurretik, San Juan Zierbena ere bai, Segundu pare bat aurretik, Arrosak. 5-0 bederatzi, egira Urdaibai baino 10 segundu gehiago. Ea orain, bigarren luzea. Momentuz, San Juanek 5-0 bederatzi, Urdaibai, San Pedro eta Astillero lehen txandakoak aurretik. Eta hori, gauzak progresio honetan baldin badoaz, bate daki. Agian San Pedro tarrentzat albiste interesgarri izan daiteke. Eta begira irteeran, Portu 5 segundora, Sufritzen eta Zierbena alderantziz hobeto orain. Begira. Estropadaren buruan, Zuntzunegik prestatutako mutila. Hor da Zierbena. Hauek ere, aspaldi ez bezala, Uztailean eta bai, egin zituzten, dizdiraz beteriko estropadak. Eta Zierbena lehen kaletik. Bai. Aurrez Urdaibai izan dugu lehen kaletik, Ibon. Bai, Mikel, aurkezpenean esan dugu, hau misterioz beteriko eremua dela, niko goan dute arraunari garaian da, entrenatzaile garaian, honea etorri... Zugarramurdi urbilxeago dago, baina ez zain urbil bat. Zorginkeritan azteko. Zorginkeriaz beterikoa, etorri eta jakinez ezer, eta hemendik joaterakoan oraindik ere gutxiago zer pasatzen den. Baita ondarribitarrek beraiek ere askotan galdetu, eta erantzun ezinik geratzen dira, eragile asko dagoelako hemen, Bidazo ibaia, haizea, ondo gutxi, 1000 gauz. Hemen tiran, zailkapena aztertzen badugu, lehen maniobraren ostean, azkenak lirateke. Aurrera zara. Suso Núñez ekin gaude hemen, Tirango ordezkariarekin injusto ere. Buenos días, Suso. Hola, buenos días. Bueno, mirábamos el GPS, nos decía Mikel ahora además que, tomando los tiempos de todas las trineras hasta el momento, Tirán va marcando el peor tiempo. Sí, bueno, tampoco los de esta tanda estamos marcando mejor tiempo, parece que debe haber un pelín más de aire. Ayer también parece ser que en la RC subió un poquito el aire y bueno, era un poco de suponer, pero que no fuese, a ver si no nos perjudica demasiado, ¿no? Está claro que está arreciando el viento un poco, eso puede ser perjudicial para esta segunda tanda. ¿Qué objetivos tenéis hoy para esta bandera de Hondarribia? Nosotros la idea que teníamos era salir a intentar ganar la tanda, ¿no? Pero estamos viendo que este fin de semana, sobre todo San Juan, está muy fuerte. Y bueno, Ciervan ayer lo dejamos por popa, pero hoy parece que también han mejorado bastante. Y bueno, a ver si de aquí al final de regata conseguimos recuperar algo. Que así sea, suerte para Tirán, gracias. Gracias. Este datu lagungarri bat, Pedreñaren kronoa hobetu ezinik ditugu Portugalete eta Tirán. Honek zerbait ezan nahi du? Bai. Gaztainazpi jauna? Bai. Aizea eta bestetik hasieran esan du, 11 gutxian itxas bere izan da. Ur bizitan gaude.
korronteak asko tiratzen du, eta urak buelta eman, eta 3 ordutara arte, indarrak gero eta gehiago izaten du korronteak, eta akaso, hortik etorriko dira. Hemen pentsa arrantzaleek askotan ere, arrantzarako apara bota, beruna eta beruna, ondora joan beharrean, eraman egiten du. Korronteak eta hor askotan kanporago, hemen ez ja barruan badu, kanporago, kiragarrizko korronteak izaten dira. Horrelaxe ditugu gauza jaun Andreok, ustekabekoa, bigarren txandako ontzi hauentzat ez pixka bat motelagoari direlako, baizik eta desente motelago. Marca remada, bruja, marca remada, siéntela. Hemen David Alvarez, Tirangoen patroia, Tiran porturen aurretik kokatu da, segundutxo bat bizkorrago. Eta San Juan, pixkanaka, gaur ere, barrura bat, segundu, tarteak zabaldu. Eta 6 aldaketa eginda, hori ere gorain pagarria da. Son 6-7 segundos lo que lleva San Juan. Vamos, David Alvarez, informazio ematen, biak animatzen. Baina kendu dio, 2 segundo. Zierbana estropada txukuna egiten ari da. Bai, azkeneko estropadetan normalki 3. eta 4. ibili da. Estropada ereguaren 2 ertzetatik. Zierbena lehen kaletik, San Juan 4. kaletik. Horra Joseba Fernandez, pasaden astean zarautzen ez zuen, estropadari jokatu, eta azte burunetan, biak eta bigarren tostan gainera. Estropadaren buruan. Lan erditan, bermeotarrek 9 eta 53 markatu dute lehen txanda. Ea orain. Hor dira, Pasaidon Ibaneko. 9 eta 56. San Pedro 9 eta 51 markatu. Zierbenak 10-0 bat. Portu Zabal. Astilleroren atzetik. 10-0 Tiranek. Pedreñak baino segundu bat gehiago estropada erdian. Portugalete 10-0 Saspirekin. Behin-behineko zelkapenean azken alitzatik. Nik uste dut datu horrek, Pedreña respeto guztiarekin izan da. Eta gaur ez du estropadarik kaskarren egin, Astillero nahiko hurbil izan baitu, baino Tiran eta Portugalete baino azkarrago ibiltzea, horrek esan nahi du. Hemen, zerbait badela. Itraineruko errentarekin San Juan Zierbenaren aurretik. Tiran 9-10 Portugalete 14. Eta ez doa eguna ongi Portugaleterentzat, atzo estropada erdia ona, gaur bigarren luzean jadanik arazoekin igon. Hori da, eta nekea pilatzen, buruko lanak ere bai, gainera arraunketa aldetik eta luz egitea gustatzen zaio Aizper hori, eta txarra, oraintxe lanak pilatzen Portugaletetarrei, hemendik aurrea, kalbarioa. Konparaketa, zer den, San Juan bigarren txandako onena, 8 segunduko errenta Zierbenari, eta hala ere, Urdaibai eta San Pedro aurretik. Hau San Pedro tarrentza da, albiste kategorikoa. Bai. Eta Zierbena orain pixka bat gehiago sufritzen, lehen kaletik, eta Tiran hurbildute, Horda Carpintero, Zierbenakoen patroien zelkapenean lidertzan, 18 puntu ditu, Aranberrik 14, Zurinagak 12. Javier Gonzálezekin gaudemen, Portuko presidentearekin, egunon. Egunon. Bueno, esta mañana hemos estado con Aizperro, que estaba bastante contento con el resultado de ayer, a pesar de que en el último largo igual os desinflasteis un poquito. Él decía, sufrimos un poco. Hoy parece que estamos sufriendo un poco más, ¿no? Hoy estamos sufriendo mucho. No sé lo que ha dicho Aizperro, pero lo que estamos haciendo es un desastre de carrera de regata. Entonces, nada, sin más. Es decir, que no está saliendo nada. Ayer la verdad que teníamos buenas sensaciones, quitando, como bien dices, el último largo. Pero hoy, vamos, está siendo una regata horrorosa. De hecho, te puedo dar otro dato. En la segunda Ciaboga, Portu marcaba el peor tiempo de esta jornada de momento. Mira, le acabo de comentar a un compañero tuyo ahí que me ha entrevistado y le he dicho, digo, no, porque no nos han puesto los tiempos, pero he dicho, seguro que vamos a estar horrorosamente mal. O sea que para la siguiente será en el pueblo, a ver si hacemos algo. Eso es. Bueno, suerte para las carrilleras. Que recasco, Javier. Eso iría vosotros. Javier González,
etxipena nagusi hor. Hau itxaso zabala da, eta hemen bi eta bi, ez dira beti lau. Ez da gutxia hori ere. Espaldi entzun nion bati gainera, itxasoan gehien dakienak, ez erreztakiela. Eskotan esaten dugu, misterio esoterikoa dela, gaur pentsa. San Pedro zer estropa egin duen, 3. Orain, San Juan 4. kategorian dabil. Zierbenak aspaldiko estroparik itxurosuna gaur, lehenbizikotik egiten ari. Honena. San Juan orain, Bermeorekin konparaketa egin aurdu zuen datua 18ra, San Pedro baino 8 segundu motelago, eta Galiziarrak ez dutzen, Zierbena hurbildute. Eta hor, kanpokaldean mugimendutxoa dugu, Ibon? Hori da, begira hemen irudentatik garbi ikusten da hor. Ondoan, katxoia esaten dioguna, zuritasuna ageri da, hori da, nabarmena, haizea mugitzen ari dira. Igotzen ari dela, nabarmen. Horrezko txandako entzat, beste keska iturri bat. Bai galanta, begira, zuritasuna arkumeak gora dator, eta hau ona, batetik Urdei Beirintzat, eta San Pedro Tarrentzat, izan daiteke. Eta gaur ere, Miguel, San Juan, bere txandan oso itxura honen ematen. Itxura, zarraunean, lehenbiziko luzean ere, inoiz ez bezala aurre hartu dute, eta begira, segundu, gainerako itartea zabalduz, behon deiela. 19:50 Urdei Beiren denbora, gaurko egun hontan, marka hemen, 2009an Kaikuk, Euskadiko txapelketan ezarri zuen estropaderen moretan, 19 eta 16. Postura desde arriba. Poder de entrada. Zierbena eta Tiran, segundu bateko tartean dira, Erne. Hor txanden arteko konparaketarekin ari zarete. Astillero lehen txandan 3. izan da, eta haien denboratan doa orain, 2. txandako nagusia San Juan. Eta pentsa, Pedreña momentuntan Zierbenaren aurretik ere egongo litzake. Zer den? 200 Saboya! Ea ba, San Juan darrakari dira, haien lan ongi betetzen. Eta Portugalete, azkena. Ea bukaeran ze gertatzen den. Horren txorma zabalbila, emango dizkio 1, 2, 3 pala. Teoriak horixe dio, 3 pala patroiak. Hor dira ba. Bate balantzarik egin gabe, begira. 15-06. Urdaibaik, 15 eta 22 San Juanek. 15 eta 30 markatu du Astillerok. Lehenengo txanda. Zierbena, 15 eta 53 Pedreñaren atzetik. Segundu bat gehiago. Tiranek 15 eta 55. Portugaletek 15 eta 59. Harrigarria. Liga Portu horre. Horrein hau entzat oso gogorra izaten da horrein treniruan jotea. Jakin, azkeneko postuan, nekea pileatzen, kostaura begiratu eta kontrarioa falta, txarra. San Juanek Zierbenari 14, Zierbena Tiran. Hor oso burruka interesgarri izango dugu azken dutze honetan, 2. txandaren amaiera. Eta Bermeotarrak seguru, datu hauek ikusita, lasaiago, eta pentsatuz, aizu, zer gaitik ez? Haizeak horrela jarraitzen badu, bandera ere zer gaitik ez? Bai, bandera usaneak. Azken aldian, hortxe geratzen dira, gorkare ibili da, patronaren puntuak eta jasoz, denborazkoan zain gaur ere, bada espadere uretan geratu daitezela. Zierbena estropada txukuna egiten ari da, une honetan 6. dugu, Jose Manuel Ortiz, ordezkariarekin gaude hemen, egunon. Egunon. Bueno, estáis haciendo una magnífica regata hoy, lástima que las condiciones meteorológicas hayan cambiado en esta segunda tanda y estáis marcando peores tiempos que los de los primeros. Sí, pero bueno, esto es el remo, ¿no? También te puede favorecer con respecto a la tercera, aunque ahí como hay más diferencia de potencial, pues se notaría menos, ¿no? San Juan ha cogido la cabeza hoy, al 3er minuto si no me equivoco, pero vosotros estáis aguantando bastante bien, a 13 segundos. Ahí estamos en estos momentos empatados con Tirán, a ver si somos capaces de ganarlos, pues para reforzarnos mentalmente por lo menos, ¿no? Acabar segundos de la tanda. A falta de que concluya esta jornada hoy aquí en Hondarribia, ¿qué balance haces de la de ayer en Oja? Bueno, era un campo nuevo, no está por calibrar todavía, no hubo viento, entonces sí creo que por las calles interiores, la 1 a 2 podía haber menos calado de agua, bajando el agua, ¿no? Pero bueno,
pero es al final algo que como lo miras objetivamente, pues siempre parece que es así, ¿no? Suerte para Zierbena, gracias. Muchas gracias a ti. Hasta luego. Iranek aurre hartu dio Zierbenari. Amaiera ona dute Galiziarrek eta gaur ere hori frogatu nahian dira. San Juan, Urdaibai baino 26 segundu gehiago erabiliz. Orain artean egindako lana konparatzen badu. Eta Tiranek buelta eman dio, Miguel? Atzetik eta ibili da, horrentxe, treneru beteko aldea, eta erritmoa ere, nabarmen, igo dute Alvarezen. Eta hauek ere, hortxe dira, estropada eremuaren erdikaldera, esan daiteke laugarren kale artera hortxe. Hori da, laugarren kale aldera, eta bueno, abek ondorio estatu dute, baiziaren eragina, korrontearena baina handiago dela begira. Handira. Korronte gehiago dago etortzeko hemen, 0 kaletik baina, nahiago izan dute, haizea aprobetxatu. San Juanek Tirani 13, Zierbena 17, Portu 19, hor atzean behar bada, Bizkaitarren artean burruka. Arraras presidentearekin gaude hemen, San Juan derren presidentearekin, bueno, egunon. Kaixo, egunon. Eta lehenengo eta behin, zorionak Gipuzkoako emakumeen ligari dagokion garaipen askuratu duzuelako. Bai, eskerrik asko. Gaur ezin izan dugu bandera eraman etxera, zorion du behar zaio Zumaiari, baina, bueno, garaipena ligara guria da, eta, bueno, posik. Gaurko hemen Hondarribiko estropada honi dagokionez, 3. minuturako ja estropadaren buruan zaudeten, hala ere, baldintzak asko aldatu dira, eta demora aukerra bat markatzen nahi zaeten. Bai, hori ikusi da, guk oso ondo atera gera, hasieratik aurre hartu dugu, eta aldeak haunditzen jundira pixkanaka. Baina, bueno, aurreneko txandako 3 tripulazioak hortxe daude, ez guain astillero aurretik badirudi gaudela, eta hori da helburua, gutxienez arrei ere bai erabaztea. Ja, ba horrela den, segi estropada ikustera, eskerrik asko, Xabier. Oso ondo, eskerrik asko. Hemen azken txampan, Jaun Andreok, Pasaidon Ibanekoak, estropada goiti bera menperatu dute, oso asteburu ona San Juan darren. Zierbena eta Portu borroka bizian, Tosta pare bat aurretik dator Zierbena, baina gutxi. Erne, San Juan! San Juan! Bai! 20 eta 17 zailkapenean 3. tokian Urdaibai baino 26 segundu gehiago behin-behineko datuei. Tiran eta Zierbenak ontzierdi bat, horren bestez, baina aurretik garbi. Tiran 20 eta 29, Zierbenak 20 eta 34, eunekoek erabakiko dute Zierbena eta Pedreñaren arteko diferentzia, eta Portugaletek 20 eta 35. Tarte txikian, begira, hor 2 puntu dantza. Eta hor David Alvarez, botinak zoriontzen ari da. Bigarren tokia lortu dute txanda honetan, San Juan darrek irabazi dute txanda, 20 eta 17 Jaun Andreok, erreferentzia beraz, favoritoentzat, orezko txandakoentzat, lehen txandako garaileak markatu du Bermeoko Arraun Elkarteak. Urdaibaik 19 eta 50 irabazi du lehen txanda, eta hori da, hobetu beharrekoa, Hondarribiko 27. bandera irabazteko. Hori joarituko da lehen kaletik, 2. Kaiku, 3. Hondarribia, etxeko Ama Guadalupekoa, 4. Cabo da Cruz, orain iragarkia. Ederra estropada bertatik bertara jarraitzeko, eta hauxe dugu gainera, zale gehien biltzen duen estropadetariko bat, eta giro ederra, etxekontzia lidertzan, eguraldi zoragarria, horre dena laguntzen du. Urdaibeiren erreferentzia da hemen kontuan hartu beharrekoa. 19, 50, 84, Jaun Andreok, gai izango ote dira orezko txandako lauak, zailkapen nagusiko lau oilar handi horiek Bermeotarren denbora hobetzeko, hori ikusiko dugu. Asko egin beharko dute, Horixe da galdera. Asko egin beharko dute. Hori jo izango da lehen kaletik arituko den ontzia, Kaiku 2. Hondarribia 3. Cabo da Cruz 4. Gogoan dute, Cabokoek hemen 2004an lortutako bandera. 4. kaletik orduan ere, gainera. Haiekin berriketan eta estropada aurretik, eta bai, gogoan nola gainera. Bai, orduan gogoan dut, azken luzean 4. kaletik, estropada ere mua zeharkatu, eta nola bokatu zuten lehen bizikoan, gaur ere handi joango dira. Bueno, hemen txari dira prestatzen. Lehen bi kaletatik, hori jo eta Kaiku hortxe dira,
eta ikus dezagun ba. Nik uste azkar antzemango diogula, haizea konparatzen ari ginen da batazbestekoak, lehen txandan 15,0, ipar ekialdetik, bigarrengoan 14,6. Zer esan nahi du horrek? Hori batazbesteko bada, ikusi behar da momentu bakoitzean nolako eragina duen, baina korrontearen indarra, nik uste dut hori izan daitekela gaurko ulertzeko giltza nagusia Ibon. Nik ere bai, hor biziak izan da, hemen Bidasoi ibaia hemen itxasoratzen dela kontuan hartuta, larri ibili. Urak buelta eman, 6 ordu behar du, itxasberatik itxasgorara lortzeko. Lehenbiziko 3 ordutan, ura indarra joaten hartzen da. Intentsitateak gero eta gehiago izaten du. Hortik etor liteke. Hor non bai dira, Mikel, Bai. Hori agora. Hor dira Bajaun Andreo. Abantean orain degontziak. Haizea 16ko abiadurarekin une honetan bai! Ea ba. 16 kilometroko abiadura iparreki aldetik eta beste aurkari bat. Horrezko txandako entzat. Hondarribi eta Orio, estropadaren buru hartu nahia. Kabok 2 segundu galdu ditu jadanik. 20 segundua bete da, 20 segundutan Kabok 2 segundu. Ez da irtera ona. Eta liga jokoan, Orio eta Hondarribien artean. 3 puntu ditu. 3 puntu. Hondarribik alde. 150, Oriok 157. Hondarribi egurrean irten da. Zalen aurrean eta animo galantarekin. Hemen Oriotarren kuadrilan, ez dago, nobedade berezirik Goñi barruan eta Unai Etxeberria kanpoan. Hori da, Igor Makazagak atzoko treneru errepikatzea, 14ko errepikatzea erabaki du, eta nobedadea, Unai Etxeberriak orain arte estropada dentenak ez, gehiena bai, jokatu ditu, eta azte honetan, estropadarik ez, da nik uste dut, Arkaitz Goñiren, mesedetan edo, dana taldekideak dira, baina guztien nahi dute erraun egin, eta hor, ekarri duena da, Iñaki Elortza kontrankera ekarri. Hondarribia ondo irten da, Hori bi, Kaikuri 3, Kabori 4 Jaun Andreok, hasiera ona Hondarribi, konparatzen ari naiz, Urdaibiei baino, segundu bat motelago Hondarribia, hori ez da asko. Kaiku, Jose Luis Kortak aldaketak, atzotik gaurkora, 4 eta esan daiteke hause duela kuadrilla. Bai, jauna, hause da, 14ko hau, Zarautzen errepikatu zuena, Zarauzko ikurriña eraman zuena, eta atzoko treneroakin alderatuz, Palazuelos, Zubiri eta Medina barrura, estriborrean, eta Javier Agirre Gomez Korta. Honek aipamen merezia, uste dut merezi duela, pixkanaka toki egin duelako, kuadrilla horretan, eta maztozta baborrean. Ikaragarri Hondarribia, Hondarribik hori 3, Kaikuri 4, Kabori 6. Eta esan daiteke Orbañanosen mutilentzat gaur oso egun berezia dela. Hala ere, Urdaibei baino 3 segundu motelago Hondarribia konparaketan. Ibon. Bai, hori oso esanguratsua, hementxe Hondarribia, ez du aldaketarik egin, atzoko kuadrillarekin alderatuta, eta ipagarria, pixkanaka, Iker Mari Ezkurrena, 3. tosta estribor horretan, hortxe bili dira, Zelaia eta biak, eta asteburuetan behintzat, Zelaiaren alde. Ea orain begira itxaso zabalea oraintxe ateratzen, eta hemen baldintzak aldatu egingo dira. Hondarribiak hori 2, Kaiku 4, Kabo gehiago atzeratuta 6 segundura, eta Kabon gaur 4 aldaketa erabaki ditu Gustavo Vázquez entrenatzaileak Ibon. Hori da, besteak beste Brancaria aurreko aldatu du, Martinez hartuta, estriborrean 2 aldaketa egin ditu, Triñanes eta Ramon Blanco barrura, eta baborrean, Juan Antonio Serradilla, kontrankikoa, estorbadak gehiena jokatzen dituna, atzo lehorrean zen, gaur Gustabok barruan sartzea erabaki. Erne hurrengo datoa. 3 minutu eta 20 segundu lanean hasi diren eskerostik, Hondarribia kontrolpean du gorezko txanda, baina Urdaibe baino 5 segundu motelago do. Hori da, eta San Pedro eta Aztileroren denbora baino kaskarrago. Joan etorri bat egin behar da, txaron egingo dugu. Orduan erreferentzi zehatzagoa, borobilagoa, baina Erne gaur txanda batetik bestera diferentzia dira. Mendatuan ikuste dut, Hondarribia aurretik ikustea da, lehenbiziko luzean, 4 minutuan. Hori da aipagarria iruditzen zait. Normalean, barrura,
puskatzen duelako, estropada. Eta zoritxarrez, Hondarribiaren ontzian, ama Guadalupeko ontzian gure kamaratxoa kokatu dugu, hor ikusten duzue, baina gora beratxo batzuk bai, eta orain artean ezin behar bezalako irudia jaso, eta horretan ari dira buru belarri gure teknikariak, hemen mugan gaude, badakizue, eta inguru honetan beti zailtasun gehigarriak izaten ditugu eginkizun horretarako. Hondarribiak hori 4, Kaikuri 6, Kabo 10. Hau da luzea, Luze honetan oso tarte handiak egin ditu Hondarribiak. Pentsa Kaikuri 6 segundo, Baina Urdaiberekin konparaketan 7 motelago, San Pedro eta Astilleroen atzetik, eta San Juan baino segundutxo bat bizkorrago. San Juan 4. kaletik joan da, Hondarribi 3. kaletik, hor dago beste datu bat. Hondarribik gaur 2 helburu ditu, batetik. Hori jo atzean lagatzea. Hori garbi dago. Gero bandera, bandera, alba da, noski etxean, eta beti bandera helburua da. 5-0-7. Ea orain, barrura Oriok kalea, gehiago guztien zait etortzeko, korronte gehiago izango du. Hortik ere etorliteke, Hondarribiak kanpora Orio baino korriente gutxiago izango zuen. Normalean, ea orain, Oriok nola erantzuten dion Hondarribiaren lehenbiziko krotxetoni. Beste datua, Portugaletek esan dugu estropada kaskarra, Portuk 5-11, lehen ziabogan, Oriok 5-11, Kaikuk 5-13, Kabok 5-17, danetan kaskarrena Kaboren denbora. Baldintzarik txarrenak nabarmen, 3. luze honetan. Bueno, maniobra ostean, Hondarribik hori 4, Kaiku 6 da, eta aurrez grabatuta ere badugu, Iñaki Errastiren iritzia, lankideok, hauxe izan daiteke momentua, hori pantailan jartzeko. Bueno, esan duzu bezala, estropa guztagatu ginen indako estropakin, baina, bueno, 3. postoekin konformatu beharra euki genu, baina, bueno, bukera arte horregon ginen pelean, da, bueno, nik uste gaur de oso animoz etorri eta, bueno, 3 puntuk aldia do, baina, bueno, gu estropa junda, gaur estropa hon naite du. Bai, azken 5 estropadetan, hortxe ongeak erraiten, aurrena oso gertu, behintzat azkenengo momentu arte estropa lehiatzen, da gaur de esperantza horrekin, da behintzat Hondarribin aurretik atzean. Hondarribin aurretik eratzea, hori da helburua hori jotarrentzat. Liga jokoan dute nola ezpa, Hondarribiak 150, Oriok 157, ziabogan Hondarribiak hori 4, orain 2, baina banderari begira, bandera Bermeo bidean izan daiteke, Ibon Gaztainazpi kontutan hartzen badugu, Urdaibai orain, Hondarribi baino 6 segundu bizkorrago, oraindik luzea amaitu arte zain egongo gara, baina gauzak argi ditugu eta demora guztia kontuan hartzen badu ditugu, Cabo da Cruz asko sufritzen eta demorarik Makalena markatzen ari da eta presidentearekin da Sara. Mario Vidal daukat hemen aldamenean. Bai, buenos días Mario. Buenos días. Bueno, te preguntaba aquí antes de entrar, tú estabas aquí en 2004 cuando ganasteis la bandera, por la misma calle además, ¿qué recuerdas de aquello? Bueno, pues fue un día grande la verdad para nuestro club, es la única bandera que tenemos del ACT, de nuestra primera etapa. Pero bueno, viendo los resultados de hoy, estamos últimos en estos momentos de la regata y hoy sí que puede ser un día duro. Hoy están cambiando mucho las condiciones meteorológicas, eso está prácticamente condicionando esta regata. Pues parece que sí, ya la segunda tanda con respecto a la primera ya marcaban peores tiempos y ahora esta tanda está marcando, nosotros estamos marcando el peor tiempo de todos. Vamos a ver lo que pasa. Bueno, algunos cambios también habéis hecho para hoy, ¿verdad? Sí, ayer había 5 chicos, hoy están remando todos. Es la política que tiene el entrenador, creo que lo está haciendo perfecto, tanto el entrenador como el equipo, y vamos a ver. Suerte para Cabo, gracias. Muchas gracias. Hondarribi eta Orioren artean orain tarterik handiena 7 segundu, eta hor tartean San Juan eta Astillero izango genituzke, eta hori Oriotarrentzat garrantzitsua izan daiteke. Hondarribi bestetik, Urdaiberekin konparatuta, segunduren bat jaten orain, beti Bermeotaren erreferentzia hobeagoa, Hondarribi 5 eta luzea bukatzeko 300 metro falta dira. Orio gain gainean izan du, 2 segundora. 2 segundora, eta pentsa orain ikuste dute leunean edo babesgunean sartu direnean, ostera ere Hondarribiak
bueno, tartea zabaldu egin du. Orio eta Kaiku ia parean dira atzetik. Ea maniobran. Bermeotarrek 9:43 markatu dute lan erditan. Hondarribia ia 38 palan, barrura. Orain, une bikaina orain. Hori minutu terdian ia 6 segundu, 7 sartu dizkio. Ea orain Oriok eutxi berdio, Kaiku Orioren aurretik orain. Orain Oriok burua parean dira, olatutxo batekin hortxe dira. Baina, hor burruka. Eta lan erditara, Urdaibai, Hondarribi baino 6-7 segundu bizkorrago sartuko da. Estropada erdiko erreferentzia orantxe, beti oso garrantzitsua. Esto, Hondarribia argi. Handa Hondarribi. Ondo neurtu eman du. 9:52, 8 segundu pasatxo. Urdaibaiko Hondarribirio. San Pedro 9:51, Hondarribik 9:52. Oriok 9:58, Kaikuk segundu bat gehiago. Eta Orio behin-behineko zelkapena lan erditan 6. alitzateke, Kaiku 7. Cabo da Cruz azkena 10:08. Orain irteeran, begira Hondarribiaren jarraitzaileak, irteeran orain 9 segundura Orio eta Kaiku. Eta Urdaibai Hondarribi baino 8 bizkorrago. Ea ba, den egin beharko dute ondo Hondarribiarrek buelta emateko egoerari. Baina, txandari begira, zelkapen nagusiari begira Ibon, estropada oso ongi bideratu dute Orbañano zen mutilek etxeko. Pentsa, egon den dagoen parekotasunarekin hori eta Kaikuri orain 9:10 segundu ateratzea lehenbiziko luzean joan diren bezala Hondarribitarrak, ba orain horretan jarraitu behar dute eta orain Orio nunea da, Orain hor burua hotz mantendu behar dute eta ligako borroka horri eutxi ez da egunik onena eta horrelako egunetan garrantzitsua da ahalik eta puntu gutxien galtzea. Hondarribi Kaikuri 10, Orio 11 hor duzu egoian informazioa. Eta Rankas orain lanean Jose Luis Kortaren kuadrilla. Hondarribi nagusi garbi txanda honetan, baina Bermeotarren errenta lehen txandako garaileen errenta gora. 9 segundu San Pedroren denboratan Hondarribia. Aurrera zara. Bai, hementxe gaude Pedro Maria Bandorekin, Kaikutarren ordezkariarekin hain justu ere, borroka benetan polita ikusten ari gara Kaiku eta Orioren artean txanda honetan. Bai, gure asmoa gaur goizean, atzo buelta ematea izan zen, ikusirik ze alde egoten txandan arteko, momentu honetan ikusten da argi Hondarribia aurretik edoala, eta bigarren izango litzake paper ona. Okerrez barago, Saruzko bandera irabazi zuen kuadrilla bera atea du Kortak gaur, helburua. Bai, kuadrilla bardina, baina kondizio bardinak ez daude, eta, baita, ikusin behar da, gaur Hondarribik izten estropada eri dela, eta zurindin berdako ez da, baina, gu gortxe geratzen bagara txanda honetako hori momentu honetan aurretik duaz gorioekan, izango litzake paperona. Haizea, korrontea, zeharo baldintzatzen ari dira gaurko estropada. Bai, ikusi da lehenengotik bigarrena eta lehenengotik bigarrena. Lehenko komentatu ban Jose Luisen nola onerak batere egon behar direla, eta arrazio duka. Espektakula butxoek altxe, eta hemen ikusten da Pedreña Zadrao azkenengo ligan hor borrokatzen beste txandakoak egon gare bere bai atzeko aldetik. Sorterik onena Kaikurentzat, eskerrik asko. Bale, Kaikuk orain tartea lortu du Orioren aurretik, 3 segundu, baina tartea benetan, tartea ipagarria, orain joaterakoan, konparaketan Bermeotarren alde doa, Hondarribiari 12 segundu. Hondarribiak txanda kontrolpean du, eta Oriotarrentzat ligari begira oso puntu garrantzitsuak dira hemen jokoan. Bai, eta orain joateko segurazki kalerik kaskarrena korronte gehiago izan dutelako, begira datu bat, Oriok Pedreñari orain 3 segundu. Nik uste dut hori esan da, dena esan da dagoela, eta gaur ligari begira puntu garrantzitsu asko jokoan, eta okerrik ez baldin bada, nik uste dut Bermeo aldean, Urdaibai inguruan,
ospatzen azteko ez. Bai, bandera... Zai egon behar da, baina... Bandera urbil dute, oso urbil. Hondarribik asmatu beharko luke erabat gero, haize ufada garrantzitsu batzuk eta bueltan alde izan, norabidearekin asmatu, denetarik ikusi dugu, baina itxura behintzat garbia da Bermeotarren aldekoa begiradatuak. San Pedroren atzetik legoke, behin-behineko sailkapenean Hondarribia. Eta Kaiku eusten, Kaiku Orioren aurretik, hor burruka garrantzitsua, puntu baliotsuak daude. Orain kontua da, Orio, Kaiku Astillero eta San Juanen atzetik dabil, eta ea Hondarribiarekiko zenbat postu, zenbat puntu galtzen dituen edo berreskuratzen dituen. Momentu hontan lau galduko lituzke. Hortxe doaz. Argibili bada albisterik eta KAE bat ligan bukatu da, Trintxerpeko ikurrina denboraldiko azken proba puntuagarria. Getariak markatu du denborarik onena, 19:48 eta hortaz Getariak irabazi du liga 121 punturekin Zumaia bigarren, 129 eta hirugarren Lekitxarra 123. Hor dago badatoa, Getaria KAE ligako nagusia, Zumaia bigarren biak izango dira igoerarako playoff horretan eta Getariarrentzat ikaragarrizkoa, arraunlarientzat eta entrenatzailearentzat, Gorka Etxeberrientzat. Egia esan Getariako herriarentzat, garaipen handia da. Zorionak hemendik, 15 eta 24 Hondarribik, Bermeotarrek 15-0-6koa markatu dute. Kaiku, maniobratik irtetzen, hori orain, 2 segundu bien artean, Kaiku 6garren alitzateke, San Juanen atzetik, 15 eta 35, Oriok 15 eta 37, eta Kabo, azken aurrekoa orain Porturen aurretik, 15 eta 48. Hondarribi eta Kaikuren artean 10 segundu, ea ba, Urdaibai eta Hondarribiren artean 18, konparaketan, 18 segundu, bai, Kaikuk adibidez, atera zituen Zarauzko lehen jardunaldian, dena ongi eginda, eta olatu denak aprobetxatu. Bai, eta oso bestelako baldintzekin. Han bazen ondoko itxasoa bazen, gaur apartekorik ez, ez zait iruditzen gaur, alakorik gertatuko denik. Eta Hondarribiak hasi eta buka, estropa, nola joan den lehenbiziko luzean, eta orain hauek gozatu, sufritu bai, nekearekin sufritu egin berbaita, baina gozatu beste lanik ez. Eta orain, hemen ikusten dugun kuadrilla honek, orain eutxi berdio ligari. Ea irakoitzek eta igorrek zer erabakitzen duten, zen norabide hartzen duten. Kaikuk hori 5 segundu, bigarren postua txanda honetan, horrezko txandan ere, garesti jarri da hori jotarrentzat. Arostegi jaunarekin gaude hemen KAE bat ligari buruz hitz egiten gainera, baina gaurko hemen leia Onjarbin daukagu eta helburua argia. Ia Onjarbiren aurretik bukatzea zuen, ezta? Zaila. Ontxe 14 segunduta ikuste gaudela, eta hori baino gehiago helburua, hor tarteen ikuste ditu San Juan eta Astillero uste zeudela, eta hori bintzaten zelkapenen puntu asko zitugun galtzen. Lehendabiziko txandako entzat, baldintzak asko hobeak izan dira, eta horrek markatu du gaurko estropada. Bai, hori bai, ikusi da lehenengo tandan baldintzuk esan dezun bezala baldintzak hobea ziala, izea gorak ajunda, eta alde hortatik bai, kaltea, baina gero tandan bertan azkenean daino baldintza berdinetan egia, eta egia da baita ere nik usten lehenengo kale honetan korrintiakin eta ni baiti datorren korrintiakin gehiago sufritzen nahi gehala, baina besteik ez da tokatzen, hortik ikutia. Sorterik onena hori horentzat, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko. Hor da hori jo, Kaiku ongi ari da orain, Kaikuk Hondarribiri luze honetan 3 segundu jandizkio. Hondarribi aurretik garbi, Kaiku 8ra, Orio 16ra. Pentsa, Kaiku lanerditan Hondarribiarekin 9 segundu galdua zen, eta orain bigarren estropadarrian, Hondarribia adina dabil. Bandera Bermeora doa, jaun Andreo. Bandera Bermeotarrentzat da, eta San Pedro behin-behineko zelkapenean bigarren tokian da, ea Hondarribia hor bigarren postu hortan kokatzen den ala ez, San Pedrotarrentzat gaurko eguna ere benetan interesgarri izan daiteke, bekalde hortan asko dagoelako jokoan. Jaun Andreok, Kaiku azken luze honetan asmatzen ari da, atzetik aurrera. Nik uste dut kaleari eusten ari direla, Mikel, pixka bat estriborrera, eta hori bai, kaleari eusten. Hori horentzat gauzak okertu dira, Astillero 6garren behin-behineko zelkapenean, eta Orio 7 segundu atzetik. Begira, hor dira norabideak,
Horiok segurazki erabaki du, korronteak gehiago nola dagoen, hemen hori eustea, hauen irakurketa da, korronteak aizeak baino indar gehiago duela, eta hori aprobetxatu behar, eta gainera bigarren luzean ondo etorri da, Horio. Estroparri arte, largo erdira arte barkatu. Hondarribi, San Pedroren demorak hobetzen jadanik, eta bandera Bermeotarrentzat izango da. Orain artean 3 garaipen zituen Urdaibaik eta gaurkoa 4. izango da. 11 segundu, Hondarribik 15 eta 24 maniobran, Kaikuk 15 eta 35 eta orain 6 jetxi da diferentzia. Kaiku azken luze honetan ongi ari da. Ondo ere. Bizi, 51 palan, Hondarribia, erabat 4. kalera joana. Txandako nagusia Hondarribia, hor ari da. Eta Kabo Horioren gainean, gainean edo 3 segundura. 3 segundura. Hondarribiren norabidea jarraitzen ari da Kabo, Bandera Bermeotarrentzat, Jaun Andreo. Urdaibaik, 19:50, hortik gora garbi Hondarribi. Hortxe doa Hondarribi horrezko txandan nagusi zaleen aurrean. Bai ama Guadalupekoarentzat. San Pedroren aurretik. Hondarribik 20:06, euneneko gutxi dira, zaiongo gara espadan. Orain Kaiku 3. Horrezko txanda honetan, Kaiku San Pedroren atzetik litzateke 4. zelkapenean. Eta Horio Kaboren aurretik, baina tarte txikiarekin ontzi bat. Oraintxe Horio, 21 segunduko atzerapenarekin eta 7. tokira Horio, Astilleroren atzetik 20 eta 28, Kabo 20 eta 32, 9. postua. Beraz, Hondarribi 2, Horio 7, koska haundia zelkapen nagusiari begira Ibon, banderarik gabe geratu da Hondarribia, baina liga gaur esan daiteke oso hurbil dutela. Eta Bermeotarren presidentearen irrifarrea ikaragarria da. Aurrera, Sara. Dena esaten du Aranbururen irrifarre honek. Eta mutilak ere bai. Eskerrik asko. Bueno, bandera para Bermeo, vamos poco a poco sumando puntos, los chicos estarán contentísimos también, imaginamos por las imágenes que vemos también. Bueno, hoy hemos llevado bandera, hemos recortado un poco, pero bueno, contentos porque unas veces nos tenía que tocar alguna vez la suerte también, ¿no? Hoy nos ha favorecido el tiempo, pero bueno, ayer yo creo que nos perjudicó. Y también me acuerdo que me decías, ¿te acuerdas en San Pedro cómo cambió el tiempo radical y os tocó bailar con la más fea? Pues hoy os ha beneficiado eso también. Hoy nos ha tocado bailar con la más Sí. Os lleváis la 4ª bandera para Bermeo, sumando puntos ya. ¿Cómo afrontáis el futuro más inmediato? El futuro nosotros nosotros siempre bien. Luego sale lo que sale, pero el futuro yo creo que le vemos bien. Tenemos una tripulación y si logramos mantener a todos para el año que viene, entonces se verá Urdaibai compitiendo donde tiene que competir y si nos ganan se felicita, pero si ganamos nosotros esperemos que nos feliciten a nosotros también. Muy bien, Agustín, muchas gracias, a disfrutarlo. Venga, eskerrik asko. Aramburu jaunaren posa mutilena ere ikaragarria da. Bai. Hortxe begira, ontzi barruko irudiak eta hau ontzi festa, Hondarribin. Bueno, Hondarribik gaur 2. tokia 20:06:82, San Pedroko 20:07:14, argitu dira hor argitu beharreko kontuak. Oso garrantzitsua, Mikel, hor beste puntu bat gehiago. Jakina. Urdaibairirentzat ere bai, San Pedrorekin daukan borroka hortan. Eta Portugalete azkenean azken tokira joan da, Horio 7. 5 puntu, Ibon. 5 puntu sartu dizkio Hondarribiak hori eta etxeko bandera ez dute irabazi, baina ligaren bila pausu galanta eman dute Hondarribiarrek. Francis González Etxabarrierekin gaude, berari galdetuko diogu, gaur beste urrats handia eman duzu hemen herrian, bandera lastima ezin izan duzu lortu, baina beste 11 puntu eta Horiorekiko aldea haunditzen, egunon. Bai, sailkapen orokorrari begira oso urrats handia eman dugu gaur, sekulako estropadin dugu, horizko txanda nagusitasunez irabaziz, eta, bueno, nik uste dut gaurko, lortu dugun puntu kopuru hori, oso garrantzitsua esan gaudela hemendi bukaeraino.
Asteburuko balorazioa, zein da, Frantziz? Bueno, balorazio bikaina noski, atzo bandera irabazi, gaur horrizko txanda irabazi, eta bandera, bueno, ikusi dugu, nola aldatu den eguraldia, eta horren erruz agian ez dugu eraman, baina, bueno, gu sailkapen orokorrari begira hor jarraitzen dugu, punta-puntan, meritu handiak eginez hor mantentzeko, eta horrela jarraitza espero dugu. Hemendik aurrera, zer badakigu proba puntuagarri gehiago gelditzen direla, aldea handitzeko, baina Kontxako hitzordu handia ere hor badago. Bueno, gu pausos goaz, datorren asteburu garrantzitsua da, hor Portugaleteko erreka horretan estropada garrantzitsua, hor aldeak egoten dira kalen artean, eta guazen hori pasatzera eta gero Kontxaz pentsatuko dugu. Sondo, eskerrik asko gozatu. Bale, eskerrik asko zugu. Hondarribiarrek 8 puntuko altxorra dute orain sailkapenean, sailkapen nagusian. Hondarribiak 161, Oriok 153. Asteburu ederra joan da hau Hondarribiarrentzat. Uste dut ligako tarterik handiena, oraintxe dela 7 izan zituen, Hondarribiak aldeko, eta pentsa unerik txarrenean, buelta eman, berriro ere 8 puntuko. Patroien sailkapenean Karpinterok 3, Aranberrik 2, Zurinagak 1, itzengo dugu, beste egun batean patroien zailkapenari buruz eta neurketa sistemari buruz, eta hor da Karpintero, posik bere elastikoarekin, eta berehala joango dira Hondarribiarrak, lidertza birkonfirmatu dutelako agintarien ontzira, eta gero joango dira bermeotarrak banderaren bila. Aurrera, Sara. Oiarbide jaunarekin nago hemen, eta egia esan Jose Manuel Opari ederra egin dizute gaur, Libiakoek. Bai, Opari ja oso nahi dute, baina pena da. Zentesimoingatik puntua gehiago zeugitzia. Pena, baina hala ere, 10 puntutxuk gehiago aldea handitzen astillerorekiko. Bai, agia, pixkanaka, baina eske egia, aurten ondu gaiz behida lenguan ondu nintzen, eta zentesimengatik dauzkagu 7 puntu gutxillo, Bat balima da, 2 balimaia, 10 balimaia, beti zentesimak egita, beti haurik egena gure kontra izaten dira, baina, bueno, hoi topiko bada, arrauna hola da, eta itxasu egin ez da ez da reiteki. Eta, Jose Manuel, sailkapen nagusiari begira, hortxe gertu daukazu ez zerbena, ez da? Bai, 6 puntua dago, eta hoi arrapatzea posible da. Datorren asteburu Portugaleten da Bilbaon estropagona egiten ditugun, eta, arrapatzen dugun zierbanare. Sorionak. Eskarrik asko. Zierbanak 70 puntu, San Pedrok 74, Astillerok 72, Bermeotarrek 55 poliki, 85eko zigorrarekin hasi ziren, eta 4. bandera Bermeotarrentzat. Hantxe da! Hondarribiko patroia Joseba Munarriz elastiko horiarekin, lidertza oso egun ederra Hondarribiarrentzat. Banderarik ez, baina begira jaun Andreok, non diren zailkapenean, eta hemen bildutako arraunzale guztiak hori ospatzen ari dira eta mutilen lana eskertzen, Ibon. Azte bukaera, bikaina, biestorbaetan bandera bat, eta ligari begira, unerik txarrenean, aurrera pausu galanta eman du, eta gaur ere, pasaden astean esaten genuen, hau zarautz da lantzagiroa poparean, eta gaur ere Hondarribiarekin begira. Betiko topiko bat bete egin da. Honek hasieran esan dugu, estropada eremunek zerbait baduela, eta gaur zenbat gauza utzi dizkigun, gauza oso erabakigarriak, bai goitik eta bai betik. Eta zergatikan, eguraldi aldaketa, korronteak eta holako, zorginkeria. Estropada eremuaren itxasoko gora bera. Hauxe itxas kirol bada eta horrek eragin ikaragarria du. Eta hor doaz orain Bermeotarrak, Bermeotarrentzat ligako 4. garaipena. Eta hortaz aparte zaztu Bizkaiko txapelketa, Euskadiko txapelketa eta Espainiako txapelketa denak irabaziak dituela, eta posi joango dira gaur herrira Bermeoko arraularia. Aranberri igo da. Hortxe da, Gorka Aranberri, ospakizunaren garaia, bere ala protagonista gehiago, Sara Gandararen eskutik, eta Garagardo botila erraldoia ere bai. Posik dira Bermeotarrak. Zalantzak izango zituzten da. Txanda amaitu, kronoa duk ere bai. Eta nik esan dut lehen, ez zait iruditu, nola atera diren ikusita eta
Urdeibairen, halako aparteko estropa egin dutenik, esate baterako pasaden astean zarautzen bezala. Baina, begira, ez dugu asmatu eta behon deiela. Eta Aitor Kerejeta Hondarribiko alkate jaunaren eskutik hartuko du bandera, apresaria ere bai, apresaria hemen jokoan. Txapasi, txapela. Eta hortxe da Hondarribiko banderarekin Gorka Aranberri. 3 irabazia zituen Urdaibaik hemen, hauxe laugarrena da. San Juan Darrek, bai Pasai Donibanek eta Donibaneko, 2 eta 3, herriarentzat 5. Hondarribik 4 garaipen, arraun elkarte bezala. 4 eta Hondarribiren parera, Urdaibai gaurkoarekin 4 baitak. Hori da, eta Oriotar bezala, Miguel, beti izan da Oriotarrontzako estropa eremu kaskarra, behin bakarrik irabazia oso berandu, normalean estropa desastrekoak eginda, eta gaur ere, hori baiestatu da. Tamalez, Oriotarrentzat. Oriok gaur 7. egin du hemen Onjarbin, sailkapen nagusian 2, baina Hondarribiak aldea handitu du, Bai, azken finean 7. egin du, Hondarribitarra 2. Gaur 5 puntu sartu izkigu eta, 8 puntu egia zane, abantaila polita gate momentu honetan. Lehenago esan dugu, eguraldiak zeharo baldintzatu du gaurko estropada. Bai, garbi ikusi da, lehenengo tandakoa baldintza honena zeuskatela, baina, esan dizut, ez de hori aitzakitza jarriko, 3. tandan deno baldintza berdinak genuzkan, aizeari dagokionez behintzat, eta, gaur hobeak izan dira, eta zorionak ematea besteik etzaigu gatzen. Datorren aste bukaeran, beste 2 proba puntuagarri jokoan, Bilbon eta Portugaleten, dena ematera. Gu dena ematea estropa guztien atatzea, eta honek ez du aldatuko gure planteamentua, azken finean estropa esaten nahi gehan bezala estropada goitzan jokatzea liga, gaur modu batea gertatuan bezala, aurrengo astean zenek esateigu ez dela gertatuko beste modu batea, ez? Eta, berdin jarraitu berdeu, lan eta lan egiten, eta, oraindik hilabete gatzen daia denbora bukatzeko, eta, modu politian bukatzen dugu. Gora bihotzak, eskerrik asko. Eskerrik asko. Irifarrea bintzat atera dio, Sarak Arostegi jaunari, ez da gutxi, gaurko zaplastekoa, handi xamarra izan da eta hori jotarrentzat ibon. Bai, handi xamarra, pasaren astean 6 estropada egin zuten, liga hortxe puntu atera jarri Hondarribiarekin, eta, 8 puntura, baina, oraindik 4 estropada falta dira, eta, gauzak ikusi egin behar dira. Asko falta da oraindik. Portugaleten ere bai, Bermeon ere bai, Portugaleten 2, oker ez banago, Miguel, erlojupekoa, printzipioz hori orientzat eta, beti izan da horio kontrarrelogista ona, eta, oraindik hau ez da erabaki, ez da gutxia horik ere. Gaurkoan, iraultza edo, puntu dantza handia egon den bezalaxe, hori, edonoiz, edonon gertatu daiteke. Falta diren 4 estropadetatik, San Miguel Liga bukatzeko, 3 Ibaizabaleko uretan dira. Pentsa, hori da, pentsa. Eta kale artean izaten diren aldearekin nahikoa da, tanda artean, egun txarra tokatu, kale txarra tokatu, beran jokoan dagoen guztiarekin, hau, beste aldera gertatzeko. Ze poza Bermeotarrena, zai hortxe, eta nola ospatu duten gaurko garaipena. Aipatu behar da, Hondarribik 5 bandera dituela, baina Bermeotarrek gaurkoarekin 4. Eta txanda ezberdinetan joan da askotan, larun batero, hori kontuan hartzekoa da, eta horrek frogatzen du gaitasun handia dagoela kuadrilla hortan. Bai, eta niretzako gauza oso garrantzitsua. Hondarribiak eta Oriok gaur errepikatu egin dute taldea, Kaiku albo batera utzi dugu atzo 9. egin zuelako, eta liga lehiatzen, beste hauek bezala ez direlakoari. Baina Urdaibaik 3 aldaketa egin ditu. Nik uste dut errotazio asko egiten ari dela Jon Saltzamendi eta momentu oso honean dagoela. Eta kuadrilla fresko ez dut esango, baina gutxien ibilianekin igual bai, eta jakin badakigu gainera azkeneko aste hauetan jo eta jo ibili direla, eta begira, une oso honean etorri zaie 4. bandera. 19 eta 50 denbora Bermeotarren alen txandan, eguneko irudirik politenak ikusten ari gara. San Pedrori 16 atera dizkiote, Astillerori 30, Pedreñari 43 txanda horretan. Azkenean estropada eremuaren erdikaldera etorri, eta hortik irabazi dute garbi lehenengo txanda, eta azkenik bandera ere bai.
Eta bigarren txandan San Juanek oso estropada ederra, ona egin du. 30-17 San Juan darren denbora. Tirani 12, Zierbenari 17, eta Portugaleteri 18. Portugaleterentzat asteburua ez da ona izan, presidentea ikusi dugu, triste. Eta burua uste asko, Donostiako banderari begira batipat, Ibon, esperorentzat. Beira, nik uste dut astebukaren honetan ikusi dugula aurtengo Portugalete. Eta hitza da irregular. Atzo, bere estropaein egin zuen, itxura bat eman zuen eta bar, 7. lekuan, hor nahiko hurbil denboretan eta bar, baino gaur kale zozketa eta aldaketa, azkena eta hori kolpe gogorra da, eta bestetik, nik uste goraipagarria txanda horretan joan den San Juan, San Juan 5. dago zelkapenean, eta 4. postu aurke dauka, 2 puntu kasera. Eskura, kabo harrapatzeko posibilitate handiak ditu. Eta hemen horrezko txanda, hemen esan dugu, helburu ezberdinak, Hondarribia oso ondo irten da, eta Hondarribiak gaur nahi eta nahi ez horioren aurretik amaitu nahi zuen, gero, bandera joan da, baldintza ezberdinak izan direlako, baina hauxe izan da jaun Andreok hildi honenen bildumatxoa, eta Bermeotarren garaipena, zorionak Urdaibai, Bermeo poliki ari da gainditzen zailkapenean zuen zulo hori, 85 puntuko zigorrarekin hasita, eta begira ze jendetza, kolore berde hemen nagusi, eta zaleak Arraun elkartearekin daude, azken urte hauetan ere bai, betidanik, oso lotura handia dago gainera, hemen herria, Arraun elkarteko partaideak, eta estropadaren berak ere asko laguntzen du horretarako. Bai. Eta festa ederra izango dute gaur Hondarribin. Atzo irabazitako bandera ez da giro izango gaur. Astintzen, da plaza giroan, egia esan, festa giroan izango dira arratsaldean. Eta liga oso ongi bideratuta dute. Hemen Urdaibai. Urdaibiri buruz beste hausnarketa bat. Orio. Kaiku. Eta Hondarribia dutena hortxe jartzen ari dira. Baina Donostiako bandera hurbil da, iraileko lehen 2 igandetan, eta nik uste dut Bermeotarrek hor oraindikan badutela segunduren bat irabazteko beste bide bat. Arrobiko mutilen kupoa dela eta ez dela, hor gutxieneko hori, 3ko hori bete behar dute, baina hauek aulkian jende ona dute. Eta bestek ere bai, baina pentsatzen dut oraindik hor beste koskatxo bat agian baduela Saltzamendik bere alde. Bat nator zurekin, batetik ikusirik iaz nola bideratu zuten denboraldia irailean ondo egotera, asmatu egin zuten eta oso ondo iritsi ziren. Eta iruditzen zait, aurten, batetik alabeharrak ala egindu diolako, Arrobiko mutilen kontua dela eta, gehien iskutatu ez dakit hitza den, baina gutxien erakutsi duena, kudeatu egindu duen gaitasun eta indar hori. Urdaibai dela. Besteen kuadrilla titular edo titularrenak gutxi gora bera, akaso mutilen batekin ez dugu asmatuko, baino badakigu. Uste dut, Urdaibairena ez dugula oraindik ikusi, eta gaur sartu ditu, Zabala, bideoez ere bai. Txapelketetan ikuste ibili dela hor, baina han ere aldaketak egiten ibili da Saltzamendik. Aztela ranketik ibili zuen Espainiako txapelketan, eta nik uste dut beraien helburua batetik. Ligatik lehenbailen playoff hori saiestea dela, hori praktikoki Astelero 7 puntura dute, datorren asteburuan normalena hori lortzea izango litzake, egin behar dute, eta bestetik erabat bideratu duela kontxarako. Jakin badakigu gainera, beste taldeena ni behintzat ez dakit, galdetu ez dugulako, ere bai, ez dakigu. Baina azken asteetan Urdaibai seriak eta kargatzen joan da, eta beldurra zuten asteburu honetan begira nola atera zaien. 161 Hondarribik, hori jok 153, 8 puntu eta bandera kopurua berdinketa balego, hori ere Hondarribitaren alde. Kaikuk 124, 4. postua kolokan du Kabok, San Juan ate joka, 2 puntu besterik ez, gero Tiran 6, Portu 7. 8. Zierbenak San Pedrori 6. Maten du Zierbenaren errentatxo hori ere mugatzen doala. Bekaldean Urdaibai 11. 4 bandera irabazita eta esan daiteke okerrik espada hurrengo asteburuan 11. postu hori
utzi egingo duela, eta hor, Astillero eta San Pedroren artean dago burruka, eta momentuz San Pedro 2 puntu ditu, Pedreña azkena. Sara Gandara, zure azken hausnarketa, gaur ikuskizuna izan dugu, zale pilo bat eta festa berdea hemen Hondarribian, naiz eta bermeotarrek, irudietan ditugun arraunlari hauek, bandera irabazi dut. Sekulako giroa egonda hemen Mikeletaz, bakarrik ordezkari eta presidenten armaia honetan, baizik eta hemen gertu ikusten ari garen hondartzan ere, pilo bat jende, marea berdea hemen Honjarbin, festa giroa hartzen diot nik gaurko egunari hemen Hondarribian, bi aurpegi, posarena eta etxipenarena. Batetik, posarena esate baterako oiharbide bat eta baita jakina Agustin Aranburu bat, etxipena Orio ikusi berri dugun arostegi eta bestetik Portugalete. Alde egin du dagoeneko eta lehenago, estropada bukatu baino lehenago Portugaleteko presidenteak, Javier Gonzálezek ezin izan du edo ez du nahi izan hobe esan da estropada bukatzen ikusi. Eta gainera, esan berri dizuegu bebai beste lehiaketa batzuk ere jokatu direla, KAE bat ligari gaur eman zaio bukaera Trintxerpen, esan berri dugunez, Getariak irabazi du bandera, Trintxerpeko bandera, baita sailkapen nagusiko lehen tokia ere, Zumaia eta Getari arituko dira beraz playoffean, Gipuzkoan, emakumezkoen ligan, Zumaiak irabazi du gaurko Trintxerpeko bandera, baina San Juanek liga, eta Galizian ez dugula aipatu, Areseko bandera, hain zuzen ere, Meirak irabazi du, eta Amegrobek bigarren egin du, sailkapen nagusian, aldaketarik ez, eta esandakoa Mikel hemen, festa giroa nagusi. Ederki bazara, Meira, Amegrobe, Getaria, Zumaia, playofferako, hortxe ditugu 4 izen. Hori da. Falta zaigu, 5. Eta agian ez da izango. Hori da, izango alda, ez dakit. Azte bukare honetan ikusi duguna ikusita, Urdaibai beti gorakoa San Pedro handi bat gaur. Bueno, horrela jarraitu ezkero, eta ni behintzat enuke nahi. Bai, horrela, bueno. Astillero 11. baldin bada, horatu, ez dela playoffean izango, playoffean 4 ontzi izango dira, Meira eta Amegrobe, Getaria eta Zumaia, baina igoera oso garesti, postu bakarra, txartel bakarra Pedreñak utziko duen. Hori da, postu bat, eta nik uste dut gainera gaur-gaurkoz San Pedroren bertsiorik onena, beste taldeak baino, azkartxiago ez ote den, ne hori bintzat uste horretako naiz. Ederki zorionak bermeotarrei eta zorionak Hondarribitarrei baita ere, 8 puntuko altxorra dute, liga hurbilago dute. Pausuz joango gara, jaun Andreok. Hurrengo larumatean, Portugaleten izango gara, eta ea, nola doazen arraunkontuak hurrengo egunetan larumatean, arratsaldeko 6etan izango da Portugaleteko estropada. Indarrak hartu, Ibon? Antxe izango gara, gure ere plaza handia, oso gustora joten garena, eta bueno, hurrengo azte bukera arte. Ederki, eskerrik asko eta ondo bizi. San Miguel Liga, denok egiten dugu arra. Parte hartu eta eskuratu VIP sarrerak.